Ramona Astigarraga, Encarnación Basarrate, Adelaida Echevarría, Sergia Echevarría, María Mercedes Izaguirre, Moisés Jugo, María Begoña Moreno, Tomás Lecue, María Lourdes Moreno, María Pilar Salaverría, Tomás Sierra, Isabel Francisca Tutor, Ascensión Ugalde, Sabino Uranga, María Manuela Zamacona, José Goyarrola. Galdakaoren kontrako erasoetan, gutxienez 40 pertsona hil ziren. 37 bonbardaketen ondorioz, eta 3 lurreko artilleriaren eraginez. Guztira, hildakoen artean, 32 galdakostar zeuden. Maiatzaren 19ko bonbardaketan, zehazki, 16 hildako egon ziren, eta hurrengo bonbardaketetan beste 13. Herritik kanpo eman ziren beste bonbardaketetan, 9 galdakostar gehiago hil zituzten. Haurtzarorik gabeko haurtzaroa izan zen gurasoren belaunaldiena. Hala esaten zuen aitak. Orduko ume haiei haurtzaroa lapurtu zietela.